Bueno, diseinua egin genuenean, bukaeran tarte bat jarri non ondorio eta dako. Eta, bueno, ondorio, ni bentsat ondorio batera iritsi naiz, eta oso gai zabala dela. Sakontzeko premia dagoela, eta jarraitu behar dugula gai honen inguruan hausnartzen, hainbat forotan, bat idatzia, agintzen dizuegu, foro idatzian eukiko duzuela gude berri, baina animatzen zaituztegu bere zuen esparruetan, erregintzako esparruetan eta akademiako esparruetan, gaia plazadatzen eta hau geudekin harremanetan jarri nahi bazarete gaian sakontzeko, gu prest gaude erantzuteko. Eta, bueno, Inez... Ni ere, Iñakirekin adoz. Asko atera dira, oso interesgarriak, hausnarketa egiteko, baina baita ere pixkat digeritzeko tarte bat behar dugu, ezta? Orduan, eskerrik asko parte hartu duzuen guztioi, etorri zareten guztioi, niretzat plazer bat izan da zuetako askorekin hori kontaktatzea eta behar izan dituzuen galdera guztioi erantzutea. Eta hoxe, ekarpen, hemendik aurrera egiten dizkiguzuen ekarpen guztiak ongi etorriak oso direla eta eskertuko ditugula gainera, eta eskerrak eman eta hemen bukatuko dugu saioa. Hemendik 50 urtetara berriro ere biltzen garen, Iruñean edo behar den lekuan, eta hausnartzen, gogoetatzen, segitzen dugun eta ondorio gehiago ateratzen. Eta hoxen.